Aurreko larunbatean abiatu zituzten mobilizazioak, baina aste honetan ere jaka horien mugimenduak jarraitu du errepide nagusietako trafikoa blokatzen eta oztopatzen. Bai Frantzian, baita Euskal Herrian ere. Astelenean esaterako, Baionako eta Miarritzeko lotune garrantzitsunetan izan ziren jaka horiak. Blokatuta gelditzen ziren gidari ugariren haserrerako. Eta Lapurdik Gipuzkoara eta Nafarroara ere hedatu zen mobilizazioaren eragina. Bai, jaka horiek Bordelen eragindako ilara luzea handitu ez zedeen, astelen gauean jendarmeriak Biriatuko orrainlekua itxi egin zuen kamioientzat. Eta horrek, A8an 14 kilometroko ilarak sortu zituen, eta N101 errepidean ere arazo handiak izan ziren. Kamioientzako muga zabaldu zen arte. Erregaien gaineko zergen igoeraren aurka sare sozialetan antolatutako mugimenduaren eragina zertxobait apaltzen joan da asteak aurreraren eginala, baina oraingoz ez du desagertzeko zantzurik. Besteak beste, zerga igoerak eragindako suminari beste hainbat haserre eta aldarrikapen sozial eta politiko ere gehitu zaizkiolako. Beste aldean ordea, Frantziako gobernuak ez dauka atzera egiteko asmorik oraingoz. Larunbat honetan dute jaka horiek euren indarra erakusteko beste aukera bat, Parisen egingo duten manifestazioarekin.